Aterrazako sortzaileak gonbidatu ditugu Aterrazatzo oholtzatzo honetara, eta gaurkoan gurekin daukagu Egoitz Uriarte Arbaizagoitia, musikaria da bera, ibilbide luzea daukana atzetik aurretik ere espero dezagun. Baina, tira, gaur arteko zure sorkuntza esperientzia zelakoa izan da, nola laburtuko zenuke orain arte egindako ibilbide artistikoa, Egoitz? Nola saldu ibilbide artistikoa, 13-14 urtekin hasi nintzen Orkajarekin, eta horaz egin okerreko bidea taldea sortzen, horre txisturen lokalen, txistu jolen lokalean eta horraz egin abestiak egiten, eta orain arte. Egon nintzen bateria jotzen, ere gitarra jotzen, bajua jotzen, apurtxo bat lan pikoteo, kuriositate, instrumental, autodidakta ere naiz, osea, nire kabuz ikasi dut, eta horrek suposatzen dute daukala bere kutsu hau, ez dakit, berezia edo pertsonala, nire gauzak komposatzeko orduan eta hori. Gaur egungo Egoitz Uriartek zenolako proiektuak ditu esku artean? Norbanako bezala bazabiltza bakarrari gisa kontzertuak eskaintzen, Green Valley eta beste talde batzuekin ere bai parte hartzen duzu? Bai, beti nire proiektu pertsonala, nire abestiak egiten beti ari naiz, beti da nire eskapea edo nire buruarekin hitz egiteko sakontasun etara heltzeko modu erraminta ez terapeutikoa, bai, ez dakit nola esan, da nire espazio intimoan, non musikaren bitartez, lortzen dute askatzea barneko sakontasun, emozioak, bai onak, bai txarrak. Horretarako egia esan erabiltzen du nire, askotan ere esaten dut, ¿para qué estoy haciendo esto? Eta ezin dut ez egin. Eta hori da nire historia pertsonala, kontzertuak egiten ditut noizbehinka, baina ez daukat egia esan olako proiezio hori gertatzen zaidan, hain sakona den, edo hain niretzako hain sakona den, nolan askotan pasatzen da 6 hilabete eta besti horrek igual ja ez nago errepresentatzen, nola iragana da. Eta kostatzen zait igual kontzertu bat emotea 6 hilabete barru, eta abestu 5 abesti horiek, digo, hau ja ez naiz ni, no me apetece, planteatu 40 kontzertu bilatzea, hau berdina besteko, hau ja da beste Egoitz da 5.2, ja hau, ez dakit, ulertzen diazu. Hori da, hori alde batetik nire historia pertsonalarekin, bai gustatzen zait, batean kezka batean, edo lagunen artean, eta edo gorbeian, gitarrakin batean kantatzen ditu nire kantuak, eta hor oso eroso nago, bai, kostatzen zait, hori bilatzea, ez dakit, nola esan, hori, eta gero beste aldetik, bai, Green Valleyrekin daramagu, igual 15 urte, o igual gehiago, hasi ginen Gasteizen, eta Bartzelona joan ginen, bai pertsonalki bizipen, esperientzia munduarekin eukitzeko, bai olako eskusa edo motibo batekin, zelan Green Valley proiektua, no? Eta hori izan da oso esperientzia inkreiblea. Eta bada, izan da eta da. Ez dakitzen bat disko dauzen, 6, ez dakit. Hanka bat Euskal Herrian, eta beste bat Katalunian, Bartzelonan daukazu uneotan? Ointxe bertan bai, hori, printzipioz hain egon beharko ginateke jirak egiten, Biñarro, kontzertu guztiak, festival, estatu mailan dagozen festivalia guztiak egiten ditugu, beach, weekend, eta hori dena hori da, orduan batean egun batetik bestera geratu gara lan barik, eta orduan mantentzen dut bizitza, dinotan dako pisu bat, daukat materiala, daukat bizi erdia han, baina batean bat ornea zona uda pasatzera, baina guztu iraia, han ez egotearren zereginik gabe. Tamen laguna daude, ez dakit, erabatean etxea bueltatu naiz, incertidumbre horren aurrean, hanbertzonan batean egun batetik bestera, posible vuelta al confinamiento, no sé qué, ordean dio, noa laudiora, hemen dena dago erraza, dena dago hurbil, eta horretara etorri naiz, orduan daukat hanka bat Bartzelona eta bestea hemen.
Zuk aipatu duzun bezala, koronavirusak, edo, virusak eragindako pandemiak nabarmen baldintzatu du musikaren sektorea, soinu teknikarien afera dago batetik, musikariena da kultur sortzaileena bestetik, zure kasuan, kontzertuak edo aipatu dituzu jaialdiak bertan bera geratu izanak eragindako ondorioak ze egoera itzi du pandemiak, sorkuntzan? Sorkuntzan, egia esan sorkuntzarako oso eszenatoki polita da. Egia esan artea horretarako tresna oso ona da, azaltzeko beste angulo batetik edo beste ikuspuntu batetik egoera sozialak eta bai emozionalak, espiritualak, materialak azaltzeko erramenta oso niretzako potentenetarikoa da. Eta orduan ni pertsonalki, irekitzaizkite ate batzuk lan kreatibitatearen inguruan, nik ondo pasatu dut. Nire logela, nire etxean konfinatuta, gauzak berriak probatzen, bai bideomontajean niretzako esperientzia berri bat izan da. Green Valleyrekin ere batean ia disko berri oso bat agertu da distantzian bakoitza bere etxean, pasatu gitarra hauek, nik agotxa sartu, Anderrek idatzi ditu gauza oso politak, oso honen inguruan hori gertatzen ari den historik, batean hori, kreatibitatearentzako oso eszenatoki polita da. Aurkezpenerako ez hain polita, ez? Hori da, gero beste gauza da hori, gu bizi gara kontzertuak horrek emoten dutzu dirua nebera betetzeko, alkilerra pagatzeko eta bizionekin jarretzeko, eta hori da moztu izan dena. Etorkizuna incierto que te cagas, pues hori, baina egia esan artista edo olako bizitza beti izan da horrela. Beti aukeratzen ditugu lan provisionalak, bai taberna batean de camarero, beti gabiltza holan un poco ez jakintasun horretan egan egiten, no? Ez dakizu datorren urtean zer pasatuko den, eta hori da nire bizitza edo eren historia. Kezkatuta ez nago, baina egia da ez dakigula batean hau noiz arte edo zertarako etorri den, edo orduan ez dakit euskalo. Ez jakintasunaren aurrean hala ere, formatu berriak plazaratu dira, ikusi ditugu taldeak digitalki ikusentzunezkoak ere aipatu dituzu, sortzen, kantu berriak aurkezten. Beste guran, Enrique, Bartzelonako musikari batekin hitz egiten ere, esan zian nolan, inkluso, eraldatzen ari dela musika egiteko era, no? Adaptatzen olako formatu txikietarako, nola mensajea nola eraman olako formatu txikietan, moten dutzu ere, pues a grandes males, grandes remedios, eta darle vueltas ze eratan, olako formatuetan jarretu daiteke mesua zabaltzen, eta... Hain zuzen hori ze galdetu nahi nizun. Guzti honek, uste duzu musika ekoizteko era aldatuko duela, edo behintzat bide berriak irekitzen dituela? Zuzenearekiko, bai, derrigorrez. Produzitzeko eta hor daukaguz material teknologikoak, nola ezin duzu utzi hemen egin dezakezu horrela. Hori, da une arraro bat eta hori, gauzak sortzeko ez dago limiterik. Limiteak dago zuzenera edo mundura erakusteko momentuan. Eszenatokietan, ohituta gaude musikariak ikustera, baina atzean bada beste langile eta beste sektore handi bat itzalpean geratzen dena. Zelan ikusten duzu gaur egun musikagintza bere ikuste guztiak barne hartuta egoera? Desastre bat, egia esan. Jende hori da imprescindible, ez da garrantzitsua, da imprescindible. Teknikariak eta lehen esaten dizuna, festival batean horren atzean dago jartzen duena komunak, el de las cuerditas de los pases, el de la txosna, dago kriston despliege bat guzti hori egun batetik bestera amaitu dena. Orduan, desastre bat egia esan. Hori, ez dakigu ezer, egia esan. Zera funtzionatzen duen historia hau, noiz arte, ez dakigu,
Eta imaginatu, hori nik ez dakat familia, ez dakat semerik, ez dakat, imaginatu nola bain el percal. Bai. Así que... Kulturaren beharrezkotasuna azpimarratu izan da askotan, zentzu horretan egoitz zure ustez zelako abesa beharko luke musikagintzak edo euskal sorkuntzak bai herritarren aldetik edo baita erakunden musikaren garrantzia, no? Bai. Jorge Drexlerrek esaten duen bezala, ya hacíamos música antes que la agricultura, no? Ez gara oso konstiente ze botere daukan, ze batean saiatzen ari dira usten como algo de hippie, algo de eta batean musika dago zure egunero, osea, inguru guztitan dago zu musika. Eta imaginatu pandemia bat, musika, zine gabe, 24 ordu zure etxean musika barik. Ostia, ez dakit nola esan. Niretzat da dimentsio espiritual oso, da elikagai oso imprescindible ere musika, niretzako. Hori, kontzientziatzea gizartea, azken aldian eskualdean izan dugu ere, egoitzuri arte bakarka entzuteko aukera Urduñan hain zuzen. Bakarlari giza ere, ari zara zure urratsak ematen? Bai, hitz egiten genuen, nola formatu txiki zako da egora bakarra, orain, badokan nire material eta zer egin dezaket, nik zer dakit egiten, energia hau bizirik mantentzeko eta nolabait ere, bapatean ez lan gisa, baina beste Orduñan piztinetan kontzertu bat, eta polita izan zen, eta eroso sentitu nintzen, jendea etorri zen, jendeari gustatu zitzaion, eta nolan bapatean, igual momentu polita da balako gauza txikitxoak bilatzeko metik ere, metik edo handik ez dakit non. Baina, eta hori, rollo looper eta rollo yo me lo guiso, yo me lo como, eta horrekin ere hueltaka ari naiz, Bilbora ere joten ari naiz kalera. Daukat horri amplifikadore con bateria, con tal, eta joten ari naiz Bilbora jotzera batean kalera. Eta polita da ere. Plaza eta sorkuntza modu berriak azken finean. Beste egunan etorri zen emakume bat, nengoen kalean Bilbon jotzen, eta zegoen horre, ez dakit, 20 metrotara, eta hurbildu zen. Majo, ¿te puedo grabar un poquito, tal? ¿Cómo haces eso de tal? Te lo hago. Grabatzen dute hemen hau, no sé qué, eta tipoa grabatu zuen audioa. Eta tipoa, guay, tío, porque botas decían bizpairu euro, es que voy a casa y creo que esto me va bien para la depresión. Eta geratu nintzen, como digo, toma ya, tío. En plan, esaten genuena, ¿no? Del poder de zozer sentitu zuen emakume horrek, hori izan zian. Y dije, hostia, objetivo cumplido, tío. Boterea eta magia ere bai baduela, ez? Azkenean, hori da. Musikagintzak edo artista munduak. Oso ondo, ez dakit aurrera begirako bezalako proiekturik nahi diguzun kontatu? Printzipioz ez, dago, hitz egin dugunaz, ez dago, Green Valleyrekin ari da disko berri bat, eta printzipioz igual datorren urterako edo, hori alde batetik, eta ni pertsonalki, hori, nire gauzatxoa, nire munduari hueltan, eta que se haga por sí mismo, ez dakit. Espero dugu zure sorkuntza lanen berri jarraitzea Igeraldean eta terrazoan bestelako plazetan ere topo egitea. Eskerrik asko.